Vale, Mateu hasi dala. Zenekoa, bai. Hortaz sartuko naiz. Salta moduan. Epa. Eta nahiko galtzen egia partidan, eta Battlefield, dizuet zan, Battlefield bat Company bi, eta salto moduan nahi gara jolazten zerbitzari pertsonalizatu batean. Bueno, pixkatean egon naiz jolazten, baina gehiena geldirik zuzenekoa preparatzeko eta. Alde porkulartzea. Helikoptero txiki horrez egiten du. Jendea detektatu egiten du. Vale. Coño, la. Hemen goian kubritzen zaudena. Naiz eta, laro eta mausteko pina ematit, baina laga bezala. Zerbitzaria bera. Bez, horrek gauza raro egin dizkit. Bez, saltoka ikuste ditut. Ja, bera. Gau, balak 8 ordu behando iristen dienean. Ba, zango jazue. Munizia botakoet. Vale, akatu dute. Ez. Zatigatuko ote dute bomba, 8 batera eta bomban tokian zerta. Era, ezke botezke ikuste jendea. Haizek txatetik idazten behaiek irazela bezala, eta galdo egin dute. Behen ekipoko bat aizean, pintzen, gaina, easy, hau da errez, iraz jutela. Behatzea malau geizki. A ber, orain. Mapau jodioa da, lehenengo base hartzea. A ber. Defendatzea tokatzea zaigu. Hortaz. Mediko hartukat. Hame medikoa juten da, Battlefield 3 eta lauan apoio dena. Hau da, ametraiora pesar.
Metrallera pesada. Ametralladora ligera aquí, barkatu. Vale, ahora. Ya etxetik daude. Venga, botikina. Hemen jendea bala, Mateo. Surprise! Da gehiago izan, hori. Armira puta bat ematen diaten klase ontako. Ze mira metalikoa dira hemen jolaz ontak eta esik bate gustatzen. Coño. Beste bat zegoen, jode. Arrate emate dute, zulo guztitatik azaltzeia. Andantxe da, Azelagazo eman du gana horrez. Behai dispatzen egitzen. Hauen la puta. Desaktuatu behar nun berrez. Nahi nuen muitu bitartean desaktibatzea. Hemen ez da Battlefield-uan bezala. Zer desaktibatzea muitu bitartean. Atrebentan sartuko naiz. Itxita aukate, joder. Jende hori patrulla baten sartuta itxi egiten duena kandauak. En fin. Jende hori. Ez da gido, jendeak ez ditu markatzen. Eta frankotira horiak gurek ez ditu uste botatzen, hola pelota atzu daude ez, ja? Arerioan posizioa markatzeko, bai batzu daude, baina leheno ez? Franko batzu behar ditu. Gorti daude. Koño daude. Jendea. Ez que ez detu lertzen. Zeia txatan ezaten? Yep. Inorrez desaktibatzea juten. Markatzeanak ez du gizkia funtzionatzen ezin dara. Askotan kuari emate jozu eta ez du inor markatzen. Hori zenbat mejoratu dan Battlefield eta laua. Hemen dago.
Es que no me jodas, si zeakin. Fusil de asaltoakin, eo... Sniperrekin fusil de asaltoakin bezala da bizta. Jolasa... Idera batean balantzatu behar du hori, ez? Hori ez da hien gertatu. Hiru zortzi. Kuenta atrás bada nere eriotza. Nere eriotza da bera. Hemen nahi dia tipa franko zehauekin jarretan mira motzonekin. Beira, eske, izea, franko tirare bat oiek egiten, no me jodas. Ki gauza da, jokoa real, eguneko reala ez izetan, bestea da, franko tirare bat zeiten. Untxia bezala saltoka jutea eta alare... A ber, errat ematen nola azaltze egiten. Granada bat, lata granada zakin disparatu, gorputzen jotzen diot, lehenuaotik fusilakin ikutazion, eta ez detakatzen tipoa? Gurea da. Jod. Dana, mira, eguneko bian dagat. Joa, geski. Hola, eta puta ideena ematen txatetik profeta horrekin, Эй, сюда! Я поделюсь боекомплектом! Bueno, puta guacha. Bueno, anatzean egotean bitartean, ne bosta xola. Tiket bat bakarrik gatze zaia, eta irabazio partido. A ber. Probatuko dut... Hau. Hemen amasei abia. Patruian bat badagoen. Vale. Bueno, ya lau gea. Patruian. Ui. Be jarri dut, perfecto. Ahora mendik eskuinetik sartu lehizketan. Aunque seguro bat eman zai dagoela. Ei. Hijo puta. Ondo egin du, Oso ondo egin du zai hori. A ver... Ez dit denbora egeman ateratzeko berak. Bai, ari da tipa aterabiltzen zea txikia. Bai, hemen da.
Horrek hor segiko du, kanpeatzen. Baina, ni tipo honekin aterako naiz. Tipo hau nun da? En fin. Bi tipo daude bain. Baina horregatik ezatet, porque nik usieten tipoa bestaldea behira zion, eta... A ber nola demontra zein diten. Nahi inditen tiro. Da no, te berriz beha. En fin. Bakizut zeinen bila noan, ez? Eskopetakin, bertatik. Gero pistolakin akatu nahi, baina eskopetakin zion. Se coño indit, mira. Joder, geldi daula fallatu. Joder, joder. Han desactivado nuestra carga explosiva. A esta posición. Atacad esa posición. Infantería enemiga localizada. Arrasad esa posición con el Hala, behai atze hartuta daukagu. Hauen sentimetro batetik nintzen gara. A la mierda el sensor de movimiento. Acabad con ellos. Ez, lau. Lau. Hostia, ni txarra izan naiz, baina tipo hau. Ai, ez zeuela ara tamen sortzia. Ara hartu dezakegun. Movimiento transmitiendo. Necesito recargar. Bien, bien, pistola potente. Bomba jarri dezakean. Mierda, ez zai daude. Zai daude. Bomba hau zaintzen. Enemigos, acabad con ellos.
Zarra. No. Mediku bat etorriko zen ondo. Agotan los refuerzos. ¿Me recibes? No seas tan celero. Espera tu patrulla. Digo, la carga está activada. Quedaos atrás. Ah. Ze bomba jarri dugu be. Po. Geure bazean gaude. Ondatuta dago. Ez da ezer hemen. Da. 10 ticket falta dira. Objetivo, bravo. Sí, sí, lo tenemos. Bravo apurtu dute. Ai, ama. Oino ezun bat. Arnaz datara, franko tiraurea. Mina arrazakoten jarrita. Galdu bintu. Egun guztian insultatzen txatetik jendea, baina eske Battlefield bat, 2, 3, 4, 5 eta 30garrengoan, jendea txatetik insultatzen jarrongoa beste. Inoiz bukatzestan gauza da. Vale. Honek egiten grazia. Mirati baitzezu eta behelainoa sartzen da. Hor beste bat. Ah, kakazarra. C4 nahi duen bota, horbera. Asalto eta hauxe. Epa. Ez, egon da izena partida... Ez... Partidatik atera, eta asalto utziko dugu, eta konkista jongo da, pixke behikulo pixkat ikusteatik, ez? Eta... multijugadarea... servidor... Ikusten nahi bazatetan zute sartu. Eta hemen jarri bernun XP. Ze hartara esperientzi gehiago iraztezu, zerbitzari batzuen modifikatuta, hauek adibidez, DU hauek, DU lau. Hauxe adibidez. Nola iten zan favoritora gitzeko, bai amendik. Favoritos. Taine biligena zan, DU, hauxe. Eta hartara hurrengoan mapa hori baduzkat. Ah, okupatuta dago. Bitartez Twitterra bitukoet, aber zerbait. Igatzi dia zuen. Bez. Ikusten da ez bai. Ikusten da. Beraz. Aurre sartzen gehan. Egia esan jolasa ondo dago, 2 euro tardiatik erosi nu, zean, Steameko berapenetan. Gauza bat notatzen diot eta da, askotan pertsonari disparoa, eta balak ez dizkoela jotzen, eta jo berko lituzke, behai apuntatzen nahi naiz, garbia da. Dadiz, tiro egiten nahi naiz, pum,
lehenengo ez dakit, lau o bost tiroak ez diote jotzen, eta seigarrenetik jotzen hasten zaio, eta ez da eta puntatzea aldatzen, beraz. Lagarazoan ere ustez badaude, ze zerbitzari guzti hau ezea dira, pribatuak, eta... Ordan ofizialak betire hobeto juten dira. A ver, venga. Vale, partido, ya. Hemen helikopteroak guzti badaudela. Zaiatuko naiz bat hartzen. Baina konfiguratu daiteke Xboxeko mandoa ibiltzeko. Destacamento ruso eta ingeniero. Zertu. Bien. Ya me he echado. Baina barkatu. Konfiguratu da ez dakiziatik. Ascender. Hau. Eta extender. Hau, zen berdo. Ez. Hola zontan. Alderantzi ziuriko da. Zerraro egiten zaiten kontrolak mordo aldatu hori zen ditut Battlefield 3 eta zeatik Kazarra. Ez gaina kontrolak eski dauzka jarrita. Osea, aparte que... A ver. Era gauza, ascender, descender... Invertir controles... A pie. Non dago Q. Gatillo izquierda. Nere ustez ez ditula hartzen. Honego ondo zeak. Botoiak. Horrela izan beharko luke. A ber, bain. Hemen dago helikopteroa. Horrela. Hor da tanke bat. Zer motora gertatzen zaio. Zer raroan helikoptera biltzeko jola zontan. Kontu ze... Lehen helikoptera hemen ingoran dabil. Hor da. Puto diot.
Bi tipo hau. Batemat bigarren posizioan jarri bazan. Nerekin tankean. Emate mozkortuta nabilela, gidatzen. Igo. Baka zarra. Bueno, utziko dio gilipoia zan nahi egitea. Ez zero bino eta. Desartu naiz. Ben tankea hartuko et. Zetik zina izatera. Helikopteroa da. Uish! Ez da horreti bili. Ez da hori. Hirugarrena eta ez honen dispatu. Baina lehena ez da bat ere urruti bili, ja? Vale, bakatu ez. Hor goian eda tipat. Hale, launduko eta guai. Ze barko hau izatea nahiko objetibo garrantzitsua. Baina pentsat helikoptero hori. Ya me echo. Hola? Helikopteroa pute txiki horrek kakatu naula tankea. Ezea broma da hori. Helikoptero horren nola kakatu nau? Hemen behaiek. Joder. Ben aterago naiz. Zeatik ez dituzten ateratzen. Vale, hemen. Zeatik disparatu ido. Bueno, ez nago, ez dut akatu. Ez dut akatu, ez du impactatu bala bat, bian. Ah, bale, ez. Bagarri gai izan disparatzen. Buruan gaina. Behari joidet, nire misiak. Konpontzen nahi da. Vale, honeatik ez zin usten, ertatzen denbora daula. Kara, nire da. Vale, lurre. Hola zontan etxaitena gustatzen da, nivel aurreratua izatea asko notatzen da. Hola zean. Hau da, zenet, bukarako niveletan daben armak asko zobea dira ziretakoa. Hortaz,
denbora asko da makina abantaila dauka. Eta lehenengo hasi berrian dinantzat askoz gehiago kostatzen zaie. Adibidez, mira desblokeatzen pila bat ardatzen duzu. Mira simpleena, Leheno uste pistola desblokeatu dutela denentzat. Rexa eta ez dutela Detela ekipatu ze pistola horrek gehiago gustatzea revolver bada eta potentzia hauka, ez? Pam, pam! Askotan tiro batekin, akatu egiten duzu. Hemen behaien frankotiraria da bile, Вражеский бункер захвачен. Zezeaga bota du pelotilla horietako bat. Hemen tipa da bile. Eta hor kutsilloak genuz zeiten. Hola! Hauen la puta beti nahi. Lanfamisil zaude bat, noiz desblokeatzen deten. Zea baino, RPG-a baino. Ze RPG-a da nahiko popoa. Vale. Osea, ni leheno ikusi zute, aurreko partidatean, tipa batei... Era da helikoptero txikia. Armiziak eroitzen dian gutxenez. Наш бункер захвачен. Секторы Nope. No kakatuko. Joder. Arrazkar hartzen dugu be. Neutralizatzen ari gara. Horreza baina hor. Враг нейтрализован. Позиция захвачена. Можешь навести? Bale, behartu dugu. Bale. Puskatu da. Ankea. Beste arma da. Наблюдаю легкую пехоту. Прием. Ni mira behar ditut. Mira kriston aldea dago. Mira bat izatea. Joder. Bosta mar. Har, behiratuko eta arma berria eman diguna. Lehen gauzik. Akaso hau jarriko eta, Ze honek egiten duena da, behikulo batek disparatzen diozu, pistolagaz de dardos magnéticos a vehículos para mayor precisión sobre el objetivo, hau da. Jartzen diozu eta ero RPG ustez bakarri juten dala objetibora. Prezizioa pixka jesenaino eta za tiro pila baji jotzen da. Hau nahi hauet. Hau Battlefield... Ez dakit agaten daun, baina... pistolari Battlefield Play for Referring badago guztet. Badago guztet ez badago. Eta... beste Battlefieldetan ez dakit duten zan. Neko interesantea zan zen, hori dispatzen ziozun eta tankea azaltzen zan markatuta.
Alde pila da invalid ipinitakoa. Ez dakit, o klan oso handi bada. Ose demontre baina. Momentu batean Twitterra behiratuko. Bala. Mira ban nahi den mesedez. Tankea bete egin dago. Bien, puntito batzu. Ez da tostenak inoiz gizki. Esaten dena falla más que una escopeta de feria. Oixe. Rafa, zeuren ez armau. Rafa batan disparatu berko, porque alde egin da. Berak, ane 94 zaukan. Hau etzen lehenokoa, Fallatu itena asko. Ze haura RPG batekin ikusi zaukala eta beraz RPG dunak ezin duen 94 euki. Ze, bueno, klase ezberdina dira, ez dakit nantzen. RPG una da ingenieroa eta ane 94 daukena da saltoa. Eraikin honetan, uste. Kakasarra. Hane pistola atera behar nuen, ez dakiz zeatik. Ez dute nahi. Zer da bat. Talde guztia frankotira hori zeana. Talde guztia frankotira hori. Tipo atiretu zait. Tenemos a la infantería ligera. Llevan armas pequeñas, cambio. Francotiradores enemigos. Campo abatido. Aviones. Pistola baino zeuruago zen, nire uste zeur. Misil bat eta etxera berber. Pungo naiz behaien C hartzera azkenengo bandera. Eta naiz eta akaz zeuruenik ez detena hartuko. Contacto visual. Infantería ligera. Bien. Parece que tenemos un tirador enemigo. Ez dut akatuko, txakatzen disparatu nahi duten arre. Akatzen maet nire posizioa delatatzen dut eta zeituan sortutan nire gana etorko da. Eta orain hartara derrigortzen ditut nigana etortzea, jendea bazion defenditzea etortzea. Benite botik inabota, zendatu. Bueno, hiru akatu ditut. Eta pixkat entretenitu ditut. Jo, baina ez dut aprotxatzen ekipo guztia daukat. Patrulla guztia daukat zeakin. Frankotira horea. Eske. Bai ez?
Ez! Pentsate pistola naukala eta zean naukan. Designatzekoa. Behikuloak eta hori bota diot. Hauen pistola jarko ez zein duatan. A ber. Rexa. Ateratzen naiz. Disparatu dit? No, goitik. Hau gertatzen zaie, nire ekipokoi danako aterak konpeatzen toki ordinean ateatik. Ja. Rekargatu lasai. Goi apurtzea nahet, porque hor bakit jendea da gala. Hor dago jendea. Kakazarra. Az behetik akan haute. Eta iaton jendea zeon. Ara bera hartzen dugu. Ez que jendea ez da aurreratzen. Ez bada aurreratzen banderatzen. Behire anun da den hemen. Hemen sedez. Oa, hemen. Hori eta... Ez dute jan teiatuatik zulotik pasada alde batetik besteraino. Mesilla. Oen disparatukoet. Behetikan, jabakitan ondo. Bien, mira bat. Por fin. Teatu hori buskatuta. Arma honek urrutirago ez du balio ez da pitorik ere. Oh, nire zai zauden. Aiz. Oh, hau eman diat, Joder. M1 garan batekin. Biharren mundu gerrako arma batekin. Bala, kenduko ez. Zonekin akatza baino zaio da. Eta lehenoko arma irutze zait asko alde egiten da lagoro. Hartuko eta hortaz eskarrelea. A ver. Hau jarrikoet. Mira garrikoet. Horrela bai, joe. Kristona aldea dago, tonteri bat ematen baina. Benetan bandera hartu digultela. Laguntzaik ez dit eman, balak... Nire bala jo ez diote, ba? Bale, ja hemen ezin dute respawnen.
Etxai bat ere gustatzen behagoen lineak asko aurreratuko zituzten. Eta behartzea mordoa kostatuko zaigu. Ostia, ja, hor bera erori naiz, hor bera eroritzen banitzen. Euneko 0. Benetan. Ez que... Zenbait gauza irutu zaizkit. Broma puta bat. Bera. Lehenako bera. Hor bera. Bien, bien. Uf. Necesito primeros auxilios, aquí. Granada bat. Infantería en Oh. Granada. Jo, eske zinezkoa da hau jakatzea. Ebrengo laro eta mar bakarri. Aka, zendatu ingo zen botikinak da. Bero pizten haun. Bien, bien, bien. Deja esa granada. Akatu du nire taldekidea. Galdo egingo dugu. Pena bat, ze B hartu behar genuen eta ekipa egon da sartuta eta etzula abantzatzen. Gehiago ezeno. Banderaz hartzen zaitzen nahi nintzen, baina hanbia gau daukate linea hori libre hartzen. Ez da gizati zeiten duten nerean beste taldekidek, han? Ez da iristen. Granada. Venga ya. Bromarik ez. Uf, mortero. Uah, haze sorte puta izan duen. Berriz 0. Arrakotzen nahi bia hoze. Pistola gehiago kentzen dut daukaten ametralladora baino. Dago mundu erdia hemen. Vale, mira. Akoba. Arriatzen izkutatuta ero akantu nagoa. Ez da zerrati baina. Karatu, edifizioa ibihua misil bat. Goxo. Ezin da sinistu. Kaka zarra. Eta eraikina puskatu abeze hon. Urtu.
Uix. Ja pelatu dit. Amagost hogei, amagost hemen sortzi, amagost bukatu. Ei, gu gartu deu. Kontu zegoen sortu egitezke behaien atzean. Atzean ez. Ba, hazer respawna, behaien aurrean. Ez detena probatu da... Mira... Au. A ver... Akoga. Berandu egia hartu deu, be. Tankea ez deu erabili bat ere, hori izan da gure arazoik handiena. Ze beraiek ez dute bat ere erabili, tankea. Ostia, ba, ze hartzen badeu, kontuz, broma gutxi. Ah, kakasarra. Ze ustet, hiru banderak eukita, beraiek hiltzen badituzte ez dela tiketa gestia. Oh, kakasarra. Euneko bian lagadet. Punto rojo nahi jodet. Milatiz. Alere, iaia erremontatu diegu, Un granador baleo. No hostia da una med. Vale, señores. Bien. Bueno. Ah, ni izan ez azkena baina hiltzen. Eta bueno, zuzenoko ez dakitzen bat, minutu amazkion, ja. Ba, berreta mai minutu amentxe bukatuko dugu, partia amaitzak imatera, amaxe eta lau. Normalean puntua ze oso ona egiten dut, baina ez dakit gaur ez nabilaino, fin. Eta, hemen utziko dugu urrungo baten gehiago, eta ale, urren arte, aio.